Badakizue, Bergarako Orkesta Sinfonikoa Soraluzen eskainiko dabela ostiral honetan ilako 25 arratsaldeko 8etan Elizan kontzertua. 55 musiko etorriko gara ilusinoz beteta elkartasun kontzertu emotera, eh? Aspanogi indako fonduak biltzera gatoz. Aspanogi da Asociación de Padres y Madres del Oncológico de Gipuzkoa, eta elkartasun solidarioa adierazi nahi dotzeu, ba, ospitalean onkologikoan daren umetxo guztiari, gaixori daren umetxo guztiari, besarka da handi bat, eta bueno, komentatzia, ba, 400 pertsonan dako lekua egongo da Elizan, lortu dugu 400 pertsona sartzia Elizan, lortuko dugu, 400 soraluzetarrek beteko dozue Elizia, eta izango da kriston besarka da solidarioa, musikakin danok emozionatu egingo gara, eta umetxo eta familia hauei eskeniko dotzeun kontzertu oso berezia izango da. Bueno, ilusinoz beteta gatoz danok, etorri, beteko dugu Elizia, ezin zaretenok etorri bedaukazue aukeria sarrera solidarioak 5 € gaitxik erosteko, mesedez, danon laguntza behar dugu, danon besarkada, eta onkologikoan bertan umetxo guztia jakini handare kontzertua eskaini behar dugu, la eraman dutxeu kartelak, Aspanogikoak be oso oso posidare soraluzen ekimena aurrera eraman behar dugulako, mesedez, etorri danok, repertorizio soragarri poli bat emango dugu, joko ditugu pelikuletako musika, La Maskara del Zorro, joko dugu baita ere, ontxe biolinakin jotzen egon naizen, Juego de Tronos serian musika, izango da kontzertu ameno bat, nagusi jendako, umi jendako, famili jendako, zer gehiago esango dut zuen, ba, hemen gelditxuko naiz, biolina jotzen, pixkaten saiatzen, ilusinoz beteta, eta zuedan hori ikusteko desiatzen, ba, emango dugun kontzertu honetan. Etorri danok eta animatu! Hala!